Lan, pentsio eta bizitza duinaren alde kalera atera gara gaur Ego Euskal Herriko lau hiriburuetan. Ela, Lab, ESK, Esteilas, Etxalde, Iru, CGT eta CNT sindikatuok deituta eta herri mugimenduko eragile eta kolektibo askoren babesarekin, erreformak atzera bota ditzaten eskatzeko eta eraso berririk ez dugula onartuko esateko mobilizatu gara gaurkoan. Orain, momentu honetan, lan harremanen eraldaketa sakon bat bultzatzea dagokigu, lan duina posible egiteko, pentsio publikoen aldeko borroka indartza dagokigu eta zerbitzu publikoak kalitatezkoak izan daitezen badiru gehiago inbertitzea eta hobekuntzak eskatzea dagokigu. Bizitza duinerako. Vamos hacia el cambio.